ongi etorriak hemen saiora, amatasuna eta feminismoa uztartzen, arilkatzen gora bera gabiltzan saioa, eta gaurkoan gonbidatu berezi, elkar ezagutu dugun, elkar ezagutu dugun gonbidatua daukagu gurekin. Bai, baina asko batu gaituena, zakigu noizen ikusi entzungo zuten gaurko saioa, baina jakizue gaur udaberriko zaparra ederro bat erori zaigula denoi gainean, eta horrek asko batu gaituela. Horregatik gure gaurko itxura. Bai. Eta... Bai, ongi etorria eman eta gero Mirenek egingo du aurkezpentxo txiki bat. Gaur zertaz jardungo garen, zertara lagunduko diguzun hausnartzen, elkarrekin zer hausnartuko dugun gaur. Hori da. Saio bakoitza makizute, amatasunaren erpin edo ikuspegi ezberdin bat landu nahi dugula, eta gaurkoan. Oraindik ere, añobikoa zaigun bikote harremanik gabe ama izatea erabakizuen Maitanek. Guraso bakarreko familiek gora doazela berresten dute datuek, baina familia mota horretako familien errealitatea ikusezina zaigu oraindik. Guraso bakarreko familia hitz egitea emakumea hitz egitea da. Amatasuna hitz egitea da. Beren bizitzei eragiten dieten politikaz hitz egitea. Eta beraien seme-alaben eskubideak gure gizarte sisteman duten mendekotasun egoeraz hitz egitea ere bada. Guraso bakarreko familien 80% baina gehiago emakumea da heldu bakarra. Eta honek beharrezko egiten du guraso bakarreko familiaren gaiari genero ikuspegitik heltzea. Horregatik eta horretarako dugu gaur hemen Maitane, ongi etorri berriro ere. Esker mile. Hasteko zer moduz? Ongi, zipetu baina ongi. Eta gaurkan hori, ondo pixkat azaldu dugun gisa, gurasotasun bakarra, baina kasu honetan amatasun bakarraz pixkat arituneko nuke zurekin, hori baita zure kasua. Zure kasuan zerk animatu zintun ama izatea? Ama izan nahi izateak. Hoi bezain sinplea, nahiz eta jakin nahi izatea zenbaitetan ez dela aski, eta nahi izatean gibelean gauza batzuk, amatasun batzuk ez dela zilegi eta bidezko. Hoi mai gainean patuz, nire kasuen ama izan nahi nuen aspaldiskotik, eta argi nuena zen ama izan nahi, baino bikotik ezpanu, bakarrik izan nuela, hori ere argi nuen. Nire ez, igual haunitzek ama izan nahi dute, baina ez baute bikotik iberatiten dute, edo bakotxak bere realitatea du, edo bere egoeran arabera eraikitzen du bere familia edo ingurue. Nire kasuen nik nahi nuen, eta argi nuen bikote gabe izanen nuela. Baina argi izan nuen bezala, duda izan dut beti, eta gaur egun ere aurra izan ta gero, naiz eta izurrikitu. Duda hoi badut, zenbateraino den nik libre erabakitakoa ama nahi izatea, izan nahi izatea, edo zenbateraino den gizarteak andre izateagatik nire egin barren artean sartu duela ama izatea. Zalantzoi izan dut ama izan nahi nuelaik, eta orai ere badut. Eta nahi zurrikitzen ama izanik, baina hor dut beti zenbateraino den librea edo... Bai, ez azkenean txikitatik ezitzen gaituzte, panpinen bueltan, zaintza lan, eta azkenean beti ematen du emakume baten kulminazioa ama izaten bihurtzen dela. Eta gure kasuen gainera, gure ama bakarron kasuen, iduritzen zait, duela jendean begietara, gure naia, ama izateko nahiago dela edo, ez? Eta hori, erabaki duzu bakarrik izatea, horrek ze atrebitu zara edo ze ausartako milen artean ez zaitela gustetzen ausardi itzoi, baina, atrebitu zara bakarrik izatera horrek erran nahi du egiazki nahi zinule, ez? Zeren, bikoten kasuen, bikote haunitzek aurre izan nahiko dute, biztan da, ez dut zalantzan patzen, baina bertza haunitzek ez dakitzen bateraino den ala tokatzen delakoz, ez? Bikote bat, harreman bat, eta tokatzen zaitzu seme-alabak izatea famili bat eraikitzeko. Zeren gaur egun oiniken, galdera, bauzu familiarik galdetzen delaik, seme-alabak erran nahi du. Zeren eri, hoi galdindatetelaik, aurra enuelaik ere, bauzu familiek eta beti erantzun dut bai. Batut aurridiak, bautama, batut lengusinek, baina horren gibelian dagona daia seme-alabik batuzun, ez? Horren, bikote izatea ez da aski. Bikote izan behar duzu gizarte unten, baina gero toka da seme-alabak izatea. Eta ez dut pentsatu nahi, seme-alabak nahi eta izen alez duten horiek, zerraitiko duzten eta zer sofretiko duten, bero. Baina horrexegatik ez, zukeratuzuna, ematen du, nola baden gizartaren premisa bat badirudi ez, familia bat eraikitzen, hori seme-alabak edo ondorengoak izateena, batzutan igual modu pixkat inkostientean edo iristen dela hori, bikote heteronormatiboen kasuan, baina igual, ez horregatik igual zure kasuan bai bada, azkenen momentu batin jartzuzula mai gainean, eta ez da nahi gabe gertatuko zerbait. Hoi da. Eta horrengatik beragatik, aurdun gelditu nitzelaik, jendea harritzen da, zeren nire inguru, segun ze inguru den, badaki ez dutela momentu hortan enuela bikoteik, orduan, bikote gabe izatea erabaki du.
Baino, bitxikeri gize, ez dela bitxikeri, arrazoin bat ere izan den duela seguraskire, inguru ez horren hurbileko mutikoen galdi modue, galdera izan zen, ui, baina bauzu bikotik? Bai. Bai, ikeragarri salbuespenik gabe. Salbuespenik gabe. Ez inguru hurbilekoa, Hola, zaune bai, baina ez dakiz eta zoriona, baina, ui, ez duzu... Bai, ez dut erten gaizkirenik galditia, baina raro intzitzaiten nesk inurek, hoi ez galditia, eta mutikuek bai. Jake, dago, bi aldeta, ez? Bikote bali mazu eta aurrak noizko, eta aurra izaten mazu, orduan bikotean. Zara salbatuko, ez? Beti. Bueno, batera bertzera solas gaia bada, orduan, bai. Bai. Eta prozesu honetan, hori da, hain erabaki, zure kasuan bilatzera jomarreko ze zailtasun edo topatu dituzu 12 urterako orduan edo? Zailtasunak administratiboak, administrazioak patutunak. Bertzeik momentuz, 2 urteko amatasuna dut, denerren berda, zoritxarrez iduritzen zait pilatuz gaintela zailtasun eta trabe minibilbidea, ojala ez, baina kontatuko batzuen nire esperientzia 2 urtetako administrazioakin izan duten harreman pixarretan, denetan izan da traba, ez ustekoa, edo ez zara existitzen administrazioneko kasiletan. Lehenbizikoa izan zen, nik erditu nuen, eta hau ez dut uste, denerren beharra ez dut uste ama bakar izateagatik pasatu zen, baina kontatuko batzuen usteko prozesua. Erditu nuen asteazken batez, hortzegunean etxera, hortzileria besta egunezen eta asteburue. Astelenian, deitu zataten instituto batean lan iten dut, erranez, deitzeko urgente Nafarroako gobernura baja tramitatzeko. Tarrene baino, nola, bajan ikin behar dute edota. Gure harritu gaude, administrazioan, gure institutuan administrazioan lan iten dutenek, ez dute olakoik egundaino ikusi, baino errandute deitzeko. Deitu nuen Nafarroako gobernure, administrazionekoak hartu zatenak, errantzaten, ze paper behar nituen, astearterako, asteartea zen bihar. Eta kontatu nion telefonoz bertzaldekoa zuei errandatzuten gauza bera. Nola, asteazkenen erditu nuen, hortzegunean etxera, hortzilea bestezen, eta gaur astelena da, niri ez kontatu zure bizitza eta biharko. Inorrez tola tratatzen gutiago erditu beharri bet, imaginatu ni, zuten enuen aste bate, erditu nintzen. Zuten, nekatua, karo, bai. Orden, inbiarrekoak inituen, enakilan hundikasi. Institutura deitu, jaze paper behartziren, medikuei deitu, amatasun baja nola iten zen, eretako dena berri zen, nik ez dut egun deino baja bat hartu. Eta hartu izen banu ere, pentsatzen du medikuak induela, ez dakit. Eta biramunian, deitu behar nuen, instantzia bete eta paperak igortzeko eta bidena bar kexa adierazteko aitzineko egunekoaz. Biramunian, oiniken etzen aste bat pastu aurre izenuela, eta deitu nuen errateko, igorri nituela paperak, segurantzako edo, inbiarreko guziek, eta amatasun baimena, enakiena, errantzateten, banuel eskubidea hartzeko institutuan errantzateten, partitu hartzeko aukera banuela tartean udezen, eta bertzenaz nire bakazione egunetatik kentzen zutelakoz, obenuela partitu eta, orden, deitu nuen, igorri nituen paperak, eta erran nion, eta amatasun baja hartu behar dut partitua. Ekainan 30 hartu eta irailetik goiti. Ordezkoa ez dio kaltatzen, eta orden nire eskubidea iteko, inindut banaketa hoi gero irailekoa luzetzeko. Bai, lasai igorri aurran sortzea agiria, nortasun agiria, senarraren nortasun agiria, eta ez dut senarrik da. Ez, eta bertzegiseko, eta ez ama bakarra naiz da. Orduan ezin duzu. Hau espainol garbi-garbien, Eta jarrera aldaketa, baino zuritik beltzera. Eta nola ez dutela iten al. Eta ez lege hau kontziliazioan dako ina da, eta horren orduan eta motibo gehiago. Nere muakin kontziliatu behar dut, orduan 16 astoiek partituak hartu behar dut, zeren bertza 16 astik ez dut bikotek duten bezala, orduan eskatzen dut, eta ez ezin duzu, nola ez dutela itena, ikera garreranen pasatu letratuakin, zuten aintziek unean zuten banitzen, atrakontuek unten. Atzen duzitzaiten, kejatu behar nola itzineko eguneko egueraz. Kolgatu, trantik hori, nola jotzen dut zeate, ez dakit norei dituen, deitu nuen gero labera, lagundu zatate lehenbiziko momentutik, etzen aste bat erditu nuela, erditu nitzela, eta deitu nuela labera, erran nuen zeintzen eguera, zer pasatu zitzaiten, horiek ere arrituek, ziotela egun deinuelako, etzela, edo deik izen olakoik, edo olako zerbait pasatu zenik, ez zutela horren beharrik, eta rentanik orai zein behar dut, ez? Eta errantzuten, alde batetik eskatu nuen letratuakin egoteko, eta biramunian deitzeko eskatu nuen. Eta orden, laben aipatu nuen sindikatuan, zer kontatu zataten eta errantzateten. Alde batetik,
biarrez badatzute deitzen erantzuteko, zeren bihartzen erantzuna ja, ez dakizen denbora pasatuta ez baute erantzuten, isiltasun administratiboangatik zure alde izanen da. Ez baute erantzuten da baiezkoa. Eta ez ezkoakin erantzuten badute, epaiketako bidea joko du. Eta, hortan, zuten, eta biramunean, deitu zataten hezkuntzatik, erranez baietz, nik ere eskubidea banuela. Hoi, sortu eta aste bat, baino lehen, bai. Eta gero, unekin lotu hau ez da nire kasu hau orokorra, guraso bakarren afera da, gaur egun erditu gabe. Guraso izaten direnek dute 16 aste bakotxak, ez? 32, Bai. gure kasuen 16 aste dire bakarrik. Bertzea 16 aste horiek ez da goztu inori, ez da guraso bakar horri ere. Orduen, ni hasi nintzen afera mugitzen, ja ordu nitzelaik, espainakien nolago initzen gero ez, edo hormonak edo egoera, hasiko naiz lehenagotik mugitzen, mezueki gortzen toki diferentetara, eta arrantzateten enuela deusitekoik, legia ala zela, eta parlamentuen galdera ere sartuko zutela, baina etzela deusitekik, nahi banuen epaiketako bidea jo. Epaiak atra dire, Katalunian bakarren bat aldekoa, EAN ere bai, Nafarroan kontrakoak. Guraso bakarrak kexa dirazi dutela ikorden. Nik dakitela, erditu den edo erditu gabe normalean ama gehienetan izan den pertsona horrek, aspaldiko urtetan 16 astetu, nik dakitela, ez dakitzen bat urte diren, 16 asteko amatasun baja edo gurasotasun baja duena pertsona batek. Eta orai, berdintasunan izenian, bertze 16 aste mandire, 32. Claro, hor nun dago aurraren zaintza, zer nire kasuan, 16 aste du bakarrik aurrek nire kasuan, edo guraso bakarren kasuan, 16 aste du bakarrik heldu baten ardurapian egoteko. Erdigunean ez dago aurre. Eta hoi berdintasunan izenian ine da. Claro, biztanda kaltetue aurre dela. Horren, eta edo 16 aste ez pauten ikarraten nuen, ez bada 16 aste niko 32 hartzia, ez delakoz bidezkoa, ez dakit zerengatik, pues man bertza 16 aste horiek, bertze pertsona bati ardura dadin aurraz eta nire zaintzaz. Claro, bai. Eta, zastokeria. Ez, jendiakin hola solasean, eta afera hortan gelditu zen eta badakit, aurtengo hilbeltzean parlamentuen galdera registratu zutela, eta ez dutela eztabaidatu ere. Pentsatzen bateko importantzia ematen dioten. Horren, hoi izan zen, hoi da, orokorra guraso bakar guziena, eta nire kasu aipatu duten egunetako... Hoi izan zen, lemiziko hastian. Eta urte hortan berian, bai, 2021 batean, urte hortan berian, edo ganden urtean, errenta aitorpen aiteko, familia egoera aldatu zen, eta horren deitu zataten nola gelditiko zen, afera, edo, hasi zen bier pasatzen banaka nere egoera, eta bai, kusten dut hemen duzule, espainolez, nola da, kusteo konpartida, zaintza partekatua. Zaintza partekatua? Eta, bai, hemen hartzen da zaintza partekatua, eta ez ni ama bakarra naiz, zaintza. Ze, aita ez da arduratu umeaz, ez dela existitzen aitik. Orduan, ez da kasilik, pentsatzen dut, ez dakit administrazioan ez zara existitzen, orduan, ez dute isa markatzeko tokik, eta orduan ez zaude inun. Orduan, edozein gauzein bat dutela pentsa, bi urtetan, errenta aitorpena eta bertze bi administrazioaken, ez da gaia administrazioneko langilea naiz, jakin beharko lukete. Edozein gauza, libro de familiakin besapean ibili behar dut, familia liburuan horrekin, zeren bertzenaz, beti eskatzen datzute, ez dagon, ez jakizartuenen begizera egon beharko luken, pertsona hori nun dago, horren erakutsi balzu ez dago aldiero. Bai, eta diru laguntzetan ere, atraziren, badire diru laguntzak, guraso bakarrendako, ganitzen enteratzera, eta bai, ekarri azken 3 nominak, eta ez naiz lanean, eta orduan ez duzu eskubiderik, eta nola ez, hau da kontziliazioan dako, eta kontziliazioan gatik nago estedentzian. Eta, alare, lotxamangarriek dire diru laguntzak ere, bortzeun euro gurtian edo, ez dakizen badiren. Beti bada laguntza bat. Eta hoi ere bakarrik lanean nahi bazara. Lanean etxetik, kanpo, claro. Jornalpeko lan batekin. Hoixen da, hola... Eta esan duzu, Esken izoik pentsatzea, erditu eta aste horretan, gainera, etxera iritsi oaindikan eta borroka batean sartu behar izatea, hola, oraindikan, zen nire egin zitzaidan ere, jutea Donostiraino, aurrarekin trenean 3 egun zituela, zen, ez ginen etxe berean enpadronatuak, eta, orduan Donostiran, eta egun hori sentitu nintzen zaurgarri, trenean oso jaio horri batekin paper batzuen bila juteko, ez dut imaginatu, bezakita serreak mugitu zintuen eta... Ez zuten, baina afera zen, noiz deitu bardunik hezkuntza, noiz inbaztut afera okek, administrazioak ordutegiak inbedu, 3 ekartio, 3etan esten da,
Aurrek nik erriten dute, jaten du berak jan behar duela, ez du administrazioan ordutekik. Enakien noiz zin behar nituen aferoiek. Deitu bat izin behar du, nola deitu behar du, seguridad soziala, baina zu mufazekoa zara funtzio. Bueno. Ez bai, nik ere badut, eske, burokrazia, erditu esteko burokrazia, oraindik ere inorrez planteatu izana, edo margen gehiago, ezakit, denboretan, edo gaur egun dena digitalizazio gara jontan, nik dut berdina, egoera berdinagatik Donostira joan behar nintzen, gaina, nire egoera zen, ez nengoen regularra, zeia Nafarroan bizi nintzen, baina Donostira joan behar izan nun, eta nire kasuan izan zen, hori, urtebeteko alaba, jaio berria, aste berean, eta itzordua hori bai online hartu behar duzu. Eta inorrek izitzera ikusten paitegitako milioika aukeren artean, nik hartu nun, ezagitze, nacimiento, ikusi nun hor jaiotze zerbait, eta manion. Araño iritsi, kola egin, ezagitze, aurrak sartu, eta santziaten, ez, baina zuk eskatu duzu itzordua kopia bat ematxeko, eta ez inskribatzeko. Nafarrotik nator, mesedez, ikusi nire goera, eta santziaten sentitzen dugu, hau honen protokoloa da 5 minutukoa, eta zuk behar duzuna 5 minutuko iraupena du, beraz ezin dizugu gaur hartatu. Etxera buelta, nire negarra, hortik atera, kafe bat hartzea joan esaten, ezin du sinistu gertatu zean horintxe bertan, ez? Bai. Ze, errestasunak ez, baina ni hitz egiten dut hori nire dena normal, edo kasiletan barruan daukadan zera batetik, baina niri zakit, oso harrigarria zait, ama bakarrak egon dire bizitza guztian. Ez? Ez dugu eman pentsatzeko, aritzeko berez, 16 asteak, zalantzagarria da, emakume bateri, 16 aste, orain dela zen bat, 300.000. Ia beratzen, eondalaro eta zortzi, eta 6. urtezik esan lat. Aspalditik ez, berez hori zalantzagarria da, eta horrelako egoera batean, benetan, ez? Ez da... Bai. Baina haunitzen begietara edo ustez, denek ez dazute pentsatzen dutena arte, baina nabaritzen da, eta niri batek baino gehiago errana date. Zuk erabaki duzu bakarrik izetia, aurrek ez du nahi eskubidik ez dutenik. Eta zuk erabakitzen duzu familia ugari izetia, eta laguntze bat duzu, eta arrason gibitzen zait, eta beharrezkoa da. Baina, iduridu zure nahia baite ondorio guziekin. Eta beste, ez da, edo... Ere bai, oide baino betetzen da gehiengoa. Horren, gehiengoak betetzen baitu normalago da gehiengo horrena, ez? Ez dakit, jendean pentsamentue. Iduritzen zait, haunitzek ez dut erten, baina errangabe erraten dute. Ozen, bai. Baina, eta nik uste dut hori badagoela, eta hortikan nik uste dut sentitzen dugula guztiok ere bakardadearen eta kontu ere guztiaz, zuk erabaki duzu amaitzatea, pero guztiok ez, zu konpondu, ondorio guztiok. Bai, baina ez da hori, ez jendarte behar gara, guztion ongi beharrez saiatu beharko ginateke konpartitzen, zaintzak erdigunean, ez, azkenean, ostra, eta niri hori bai, nik iruditut. Eta ere da, erabaki duzu. Irudizatea, duzu bizitza komplikatu, baina zuk aukeratu duzu, ez? Eta hortaz, bai, aukeratu dut, baina aukera horretan bada jendarte edo gizarte kohesiorako aitzak, ez dakite, ez diren diriak, aurrak, ez diren. Ez da jabetza pribatuko zerbait, ez? Hori da, ez da nire jabetza, ez da ni jarri ditu ala, ez gehitu ditut, jendartearen parte dira, eta etorkizuneko zerbait izango dira, ez dakit, eta demografian piramidea inbertzea aipatzen den hortan, hon iten diozu, ez? Bai, eta ez bada, horren falta ez balego ere bai, gure gizartearen sujetoak dira, eta horren baitan, errestea denen bizitzarako, erabakitzen ez duena, ere bere bizitzaren nahi eta desio guztiak betetzeko eskubidea duen bezala. Ez? Baina ez da zure arazoa da, zuk igual erabaki duzu crossfita egitea ezakitzen bat ordu, eta ez, ezakit, ez? Bai. Bai, hau, ja ikusten duten ez, bidaia pixka saltatzen egera. Ez, baina barrumatzen egon gadelako pixka galdera, ez garekin, baina nahi harritu nabelako, genuen gure artean galdera agian bota da, ez? Baina, ama bakarri izateagatik lastima ematearen sentsazio edo pen, ez? Gaixua, baina orain adierazten ezinatik, agian gehiago pairatu duzu hori de kapritxosa sentsazio... Ez dut sentitu epai hoi, edo ez lastima, ez baito kontrakoa, zeren jendean begietara, iduritzen zait, eta hoi bai adieraziaten da, ze ausarta zaren hortaz erantzun dutela lemiziko aldera etze gustatzen hitzoi.
ausardia zertaz. Hor bai, nik nahi dutelako izen dut aurre. Nik ez dut hor ausardia ikusten, eta ez zait gaizki iruditzen jendeak oi pentsatzea, ez da gaizki hartzen duten zerbait, baino ze ausarta eta ausarta zertaz? Bakarrik izatea, hombre, balitz bizi ginela gizarte, jendarte, berdin zale batean 50% banaketa zela, dudik gabe nabarituko nukela 50% utzoi, baina zoritxarrez ez kaude egoera hortan. Eta neri, batek baino gehiago, kerrandaten horrek, ze ausarta nik nire baitako pentsatzen dut. Ausarta zu, persona horrekin izan duzu lehumiak. Baina ez dut erraten al. Bai. Claro, eske nik hoi ez dut erraten al. Bai. Berak bai erraten aldu, ez? Neri hoi erraten altzait, eta ez dut gaizki hartzen, baina justifikatu dago guraso bakarri hoi erratia. Edo familia ugaria izi ausarta ez dakizen batu, ez? Badire egoera batzuk onartzen direnak, kontrara, egoera berian, guraso diren bertze batei, ez diozun erraten al, edo erratia desegokie dena. Erratia zerraten alda, baina, bueno. Ja, zen berez bat duenari edo bi duenari ere ze ausartatzen. Ba, ama jana da bat, guraso izatea gaur egun, ez? Eta batzuk duzte bi ume, gehi ume heldu ondoan dutena, hirugarna. Bai. Baina. Bai. Eta zure familia eredua, osea, guraso bakarra, ama bakarren kasua, bereziki, ikusten duzu representatu edo sentitzen zara, bueno, gizartean, bai, eta gira esatu zu, egian zura aurra horrendik txikia da, baina ez, gero gertatzen da, igual eskolaratzean eta bar, gero aurroiek ez, dortzea etxera, eske beste guztiek, orain zorionez, ematen du eskoletan ez, aita edo amaren eguna, desagertzera doala, eta familien eguna, eta horrelako gauzak, baina holako egoeretan, uste duzu badaudela horrela pasau, pixkate representatuago dagoela zure familia eredua edo? Pentsatu nahi dut, baietz, baino beldurre matatate ikeragarri oiniken, erran bezala 2 urteko matasonduna dut, eta eskolarizazio prozesue ez da hasi, eta badakit astekin borroka bat egin izin dela, baina hoi badakit. Hortara heldu naiz prestatuen hau. Horrei beldurrik ez diot. Beldur naizena da, horrek ze ondori izaten alduen aurrengan hoi bai bizten da, ez? Pues nire beldurrek transmititzean azaparte, eredu normatiboa ez betetzean ondorioak sufritzia. Horren, ez kaude, badakigu badirela eredu diferentiak, baina ez kaude representatuek orokorrian, ez plazetan, ez komunikabidetan, ez ipuinetan, piertx eta porrotx, eta badire batzuk, baina badakigun hor diren seinale guti direla hori egiten dutenak, badakiguneko bakarrak direla, ez? Eta gero kusten duzu igual, nik zerrakit, tokia unitzetan ez, eta aldatzen aire zorionez hori ere, baina plaza unitzetan, edo parke edo, aurrek egoten diren gunetan, gehiengoak ama dire uniken ere. Baina inorek ez du pentsatzen irudia, ama horren irudia, ama bakarra denik. Amak bakarrik dagozte, ez dira ama bakarrak. Ez? Orduen, berez irudia amena da, baina gizartean begietar ez dira guraso bakarrak hor dagozten amak. Bakarren bat igual izaten alda, ez dakigu. Zeren bertzen artean iguala da. Osa, iguala da, genero zerra nahi dut. Ez? Bai, eta ja, maitzeko, ez? Bai, galdera laborra dira, eta, osea, txubera, berotu gabe, baina, bueno, bat lehenengo litzateke, ze gustatu izanen litzazuke jakitia zuri ama izan aurretik, osea, zerbait eratuzela, pues, gaina zure kasuan gehien bat, zuretzat ez denean bat ere urruna izan, zure jobak, komunitateko aurrak izan juzu gertu, badago zerbait, zu ama izan zarenean, osea, ostras, edo hau jakin izan manu lehenago, edo horrexe bat ibili. Iduridu espantukeri, baina ez dakit, eta oiniken ere 2 urteko amatasun dut. Galdera hau bera, segur naiz, desberdin erantzu dutela hemendik urte batzutera. Seguro gainera, balimena gehen, baina 2 urte momentuen nire erranetara hau, eboxa da, ez dakit nola erran. Ez, hombre, hainez, manipulatu ditazkigu. Albezaino beren intuizio zanka sartuz eta eroriz ikasten da oinez, hoixen, eta segur naiz, hemendik urte batzutera desberdin erantzunena, baina momentuen 2 urte. Eta azte superbotere izan nahi gozanuke. Haunitz, baina, bueno, sobera lurtarra naiz ni, orden ez dut pentsatzen, ze izeten alduten jakint ez dutela izaten al. Ez? Orden. Bai, oso praktika, Orden, nahiko nukena zen superboterea, baino gaitasuna izan, pues igual nire beldurrak ez transmititzeko, nire, ez? Bueno, pesatzen dut guraso gehienen, ez dakit, ez? Pues potoin bat balin beratxak, venga, desagertzen da, edo gehien bat emozioak ongi gestionatzeko, edo momentuen asertzen naizelaik jakiteko ongi erraten gauz hoiek, baina, bueno, ez ama gisa bakarrik, bertze gisa ere. Egunerokoan, bai. Eta azkenik aldarrikapen bat gaur egun, badakit, bueno, feminismoan orokarrean asko daude, amatasunarekin ere bai, baina baten bat berezik ustuzula gaur egun fokoa jarri barko litzatekena. Bueno, nik fokoa baino, horri igual bat neria personala eta gero bertzea astion aipatu dutena da eskubide bat, bidegabekeria bat bidegabekaberia bat izatetik usteko,
ama 6 aste hoiena, oidea aldarrikapena baino behar bat iduritzen zait, eta gero, unekin lotue iduridu tonteriako milen artean, baino nire kasuan eta nire aldarrikapena da, gura aurrek, ez du aitik. Eta ez du ziloik betetzeko. Zen horrekin lote adibide bat, igual, epaiak edo asten aipatu zuna, ez da epaia, baina jendean komentariotan ez zehau sartazaren da, jendeak borondate honen ziten duena, edo, ze ongi duritzen zaiten induzune, arrason, gira, eta nori duritiko zaio gaizki, ez, horren gibelian da, norbaitik gaizki zaiola. Hoidei, borondate honen zinek, eta eskertzen duzuen eskermile, baina bada bertze bat, eta horrekin da, aitek, aurrek ez du aitik, gura anai batekin egoten da honitz, aurre, bere osabakin, eta zenbat jendek erten dion, zu aite bezala, eta anaiak erten dio, ez ni osabat, ez aite bezala, ez, ikera garriak da, gizarte honen begietara, Auskema ebetetzeko. Bi pertsona, baina bi pertsona horiek, gizon eta Andres, eren pentsatzen du, gure kasuan da utxune bat bete behar da, ez? Pentsatzen dut, eta ez dakitzu igual elkarrizketa hoketan atrako dire, lesbianen kasuetan, jendeak pentsateko dela, batek beteko dela aitan rola, eta bertzeak. Edo pentsatzen dut ez dakitzeren, nire egoeran, guraso nagoen egoera unten, utxune bat, baldin bada bete beharko, eta utxune gizona da, zeren aizpakin egoten direlaik, ez jote hartzen zu ama bezala. Zer, ama badu. Horren ez dire bi referente behar. Behar dira referentziak dire, bi baino gizona eta Andrea. Horren kasu hortan da, ez du aitik edo zen batek. Noren antzadu aurrek? Zerte izo, ez? Noren antzadu? Aiteina eta ez du aitik eta gainera humorez, ustez. Ez natela inungo grazik iten. Ez du aitik. Ez izen gabe, ez du aitik. Pentsa, jendean begietara, azia emailea edo, ez? Donantea, aite bihurtzen badugu, aitatasuna zertara murrizten dugu. Oida? Gizarte honen begietara aite izatea? Donante bat? Ostras, oiden ez duz espliketzen nahi erraten duen nahi. Ez? Ez duzun, esate izatena baina esaten ez diren. Oide gehiago da erten ez den hortan. Bai, zen erten duena gainera azkenean da, sintzeruena, ez? Azkenean pentsatzen duen erten duena. Baina, eta oida errepiketzen dena, klaro, ez dut konpartitzeko, nire goera berian dagoenakin ez dut ezautzen nola konpartitzeko, pentsatzen dut bizipen beretsuek izaintuztela, ez dakit. Baina, nire bizipenean, zenbaten, noren antzado? Gainera beti, bikotetan ere gauza bera aurretan, ez? Arpatu behar dugu norbaiten begiek, noren begietu beriak? Ez? Onoren, begi azulek, ez? Beti behar dugu, inor ez da norbera, beti da norbaiten zerbait. Norbaiten, ez? Zeinekena, Hoi beti, bikoten kasuen ere bai, kasu hortan bai, baina nire kasuen hori galdetzen dutelaik, ezpadu zerbaitean ere antzik, noren antzadu. Ez? Claro. Norena da puskoi. Hoi da. Eta hori jakin gabe gainera gaizki jungo da etxera, bestia. Bere bai, bestia, zeu necesidade, ez? Benetan batzutan. Bueno, bukatzeko gonbidatu guztiari zugu oparitzen antifaz bat. Hau, deskantxurako da, baina pixkat, super gure M saioaren omenez, kasontan Superwoman beharren horren kontra dela. Ze inorrez hemen Superwoman, supermediokrearen aldarria egiten dugu, eta hemen bakoitza bere txikitasunetik alduna egiten da. Esker mila unitz. Ja, batzen duten bidaien batean abionean edo noizpeitere. Hori da, edo bestela mozko filagoak eta mozorratu zure txikiak dago, ez bai, esker mila unitz. Zuri, eta zuri oso interesgarria, oso beharrezkoa, oraindik, naiz eta hori bizitza guztian egon. Bai, pentsa. Pentsa? Oso gustora, egia. Gauze bera. Eskerrik asko, zuei.